Kaixo danoi, begira, hemen gaude, goazen 8.0 grabatzen. Gaur azken goguna dugu. Emozio pila ditugu, nekatuta gaude, ahalik eta ondoen lan asko egin dugulako. Eta baita ere pena, zainbeste ordu elkarrekin lan eginda, bigarren familia handi bat garrilako. Hurrengo udaran, segurazki basakabien elkartuko garela berriro ere. Espero dut, aurtengoa pila bat gustatzea. Muxo handi bat. Kaixo ekipo, jazta, iritsi gea rodajanetako azkereko gunara. Triste nao, baina Soniarekin beti oso kozina oso ondo zaintzen nao. Así que, hoxe, hemetxen nabil, behiratzen ze sekuentzia falta zizkidan grabatzeko, eta jazta, kaput, 8.0 bukatu da. Bueno, jantzitegitik, hau da gure txokoa, Bergaran gaude. Ikusten zuen bezala, gure lana izaten da, arropa txukuntzea, pertsonajeka ordenatzea, lantxatzea, eta gero egunero, grabatu berdean sekuentzia guztientzako arropa prest eukitzea. Horrela, pertsonajek grabatzen duten bitartean, guk urrengo arropa prestatzen dugu, eta etortu denean, tritra, aldatu, eta listo, grabatzera. Jubaien azkenengo sekuentzia. Eta oso ongi atera da. Azken klaketa indugu elkarrekin. Bai, super ondo indugu. Jubai, Jubai. Jubai da zuen xipeoaren... Ez que guk sortu dugu eta nahi dugu Jubai izatea. Jubai, hashtag Jubai. Jubai. Beste bat ez, Jubai. USS Jubai. Eguna eta hemen... Oso pozik ibilegea, ni oso pozik ibilegea. Benetan esatizu. Oso jende jatorra, oso giro ona. Bueno, ez dakit. Ere oso pozik. Benetan, ez da peloteo. Olako aktorekin egila zen, baina egila azken egunan ditugu sentimendu gaztigozoak, bukatuko dugu, baina joli jarraitu nahiko genuke, baina... Eta beste nertean zu. Eta zure gaztu gabe baina ikusleak zeatela guren, bueno... Hori gure perlak. Ikusi seria. Hori da. Kontuz honekin. Bueno, ez baina. Arrapatu baituzu hemen basakabiko zabor guztia jasotzen. Yo no me lo creo. Ai, ama, Iñaki, kontu zibili zure bokaiuki. Eso por el rey. ¿Quién decimos? Azken eguna. Azken eguna. Nik gaur nire azken sekuentzia dakat. Eta bukatu duko guazen, kamixa honekin, izan zara nire lehenengo sekuentzia grabatu nuen kamixakin. Osa que gaur izango da egun behar. Gu, makillaje eta pelukeriako departamentuko arduradunak gea, eta gure helburua lan honetan da rakorra mantentzea gehien bat. Adibidez, kapitulo batean pertsonai bat koleta batekin ateratzen baldin bada, eta urrengo egunean kapitulo hori grabatu behar baldin bada, koleta berdina eraman behar du, eta ezin du ia suelto eraman adibidez. Eta dio, bukatu dugu ja, Bai, hori da. Bukatu dugu. Eta oso gustu. Bai. Hoxe, ez da txiki. Bai. Bueno, hau da nire azken eguna, bukatu dut, oantxe bertan bukatu dut, eta oporretara noa. Azkeneko grabazio eguna da. Eta pixka bat penakin, baina pozik, indako lanakin. Eta bueno, aurtengo denboraldia gustatzen zaizu. Gu Xenkita Eneko Martin jagea, guazeneko figurante dantzariak, eta gaur azkenengo eguna da, pena bat, egia esan, eta 3 bakarrik etorri gaur, baina bueno, saioko gea disfrutatzen aldeun gehiena. Eta, bueno, gu guazenetik kanpoare bai dantzaria gea, eta orduan oso aukera handia eta garrantzitsua da, ilusio asko itigu hemen egotia, eta gustatzen zaiguna eta lan egitea, eta oso gusta gaude. Azkena! 6:27 A1.
Bai, moztu, bukatu gu.